Bai, kaixo. Solasean elkarrizketa zikloaren laugarrena dugu gaur, izuzenen solasean zikloa, Bidasoko euskarazko hedabideen ekimena da. Gaur elkarbizitza, bizikidetza gaia landuko dugu. Hain zuzen ere, Hondarribian bizikidetzaz blagan egitasmoa lantzen ari dira, eta bertan Bakiolako Maider Martiarena Irundarra, katea auzokoa, egonda koordinazio edo pixkat alkularitza lanak egiten, Bakiolako kide den enean. Pixka bat esakonduneko genuke, zer den bizikidetzaz blagan, badakigu ere Euskal Herriko hainbat herritan antzerako egitasmoak landu direla, baina zehazki Hondarribiko kasua da, honengoan aztertu nahi duguna Maider Martiarenarekin. Maider, egunon, bizikidetzaz blagan, batetik, guazen abia puntura, zergatik bizikidetzaz blagan, zer da bizikidetzaz blagan? Bueno, gu lanean hasi ginen Hondarribiko udaletxearen politikariekin, indarkeriak herrian izandako eraginaren inguruan lanketa bat egiten, ez? Eta bedek egindako esperientzian ondoren aipatu zuten interesantea zala Hondarribiar ziren pertsonek ere gai horren inguruan espazio bat izatea. Orduan aitu ginen taldetxo batekin, 5-6 saiotan lanean, elkartzen ginen udaletxean bertan, eta indarkeriak beraien egunerokotasunean nola eragin zuen aztertu zuten. Espazio horretan elkarrentzun zuten, eta besteak bizi izandakoaz jabetu. Askotan naiz eta ondoan bizi, ez dakigu nola eragin dizun indarkeriak eguneroko bizitzan, ezta? Eta aukera bat izan zen, elkarri entzuteko. Eta berari esperientzia atsegina izan zitzaien, interesgarria eta berazgarria. Eta aipatu zuten interesante zitzaiela olako esperientzia bat herriari zabaltzea. Eta hortik sortu zen Hondarribia blagan ekimena. Ekimena horretan gauza puntual bat egitea zen, eta Hondarribian gai honen inguruan, indarkeria politikoak izan zuenaren inguruan, eztabaida pixka bat sortzea. Hoi zuen lehenengo asmoa. Bai, aipatu duzu, herritar talde bat, bildu gintzela, deiak zitzaioen herritar zehaz batzuri, zein ezaugarriko Hondarribiarrak izan ziren, talde hori osatu zutenak. Guk udaletxearekin, udaletxeko zinegotzeekin, aditu ginen komentatzen ze pertsona izan ziteken interesanteak. Eta egin genuen zerrenda luze bat, Hondarribian gai honekin interesa minimoa zaukana, eta herritar aktibo xamarrak zirenak. Bai emakumeak, gizonezkoak, adinean aurrean zijoaznak, gazteak, lan mundu ezberdinetatik zetozenak, herrigintzan ere adituak zirenak edo arituak zirenak, eta denei iritsiten etxera eskutitza bat. Eta eskutitza horra erantzun zutenak, izan ziren gero 12 launeko taldetxo bat, lanean egon zirenak gurekin bosai horietan. Eta udaletxeak egin zuen izan zen, bere babesa eman, ez? Udaletxeak ematen zuelako deialdi hori. Eta hori batzuentzako interesantea izan zen, babestuagoak sentitu zirelako. Eta hortik sortu zen talde txiki hori eta anitza neurri batean, ze ideologikoki ere familia politiko ezberdinetako kideak ziren. Maider, lan talde horretan, lan saio horietan, zein izan zen zehatzago zure lana? Guk saio horiek diseinatu genituen eta dinamizatu. Nire lankidean biren eta bion artean egin genuen izan zen nola planteatu nahi genuen saio horiek. Lehenengo saioan denbora lerro bat edo egin genuen, bakoitzak kokatzeko non zegoen eta bere ibilbide propioa nolakoa zen. Ez genuen nahi hainbeste telebistan agertzen diren gertakizun horietaz hitz egin. Nahi genuen nahi zen bakoitzak bere bizipenetan sakontzea. Ze jarrera egon ziren, jarrera horiek zen puntutaraino lagundu zuen bizikidetzan edo oztopatu zituen bizikidetzan, eta gero poliki-poliki junginen ikusten indarkeria ez dela bakarrik hildako jendeak eta hori zoritxarrez egon dira gure herrian. Baizik eta eguneroko bizitzan, elkarri ikusia, bestea posizionatu behar izatea, bestea etxai bestela ikustea edo bestea gandik urruntzea, bere familiako norbait kartxelan espetxean edukitzea eta ez hurbiltzea esatea zemuz dago zure semea, edo zure bizilagun bat hiltzea edo hilda izatea eta inorkez hilarrira edo funeralea jutea, edo olako egoerak ziren nahi genuenak megainen jarri eta bakoitzak aztertu zitzala. Eta elkarri entzutea, ze izan zen oso interesantea, besteak non zegoen momentu bakoitzean esatea, eta hortarako izan zen pixkat. Saio horietan, saiatzen ginen modu ezberdinetan, pelikula batzuk ikusten, edo dinamika txiki bat egiten,
jendeari animatu hitz egitea. Eta gure lan hori zen neurri batean, ez? Xixatu, galdetu, egoera berrietara kokatu eta pixka eta aurrera begira zer nahiko luketen edo bizikletzari buruz zer iritzi daukaten lantzea, ez? Hori zen pixka gure egitekoa. Bizipen pertsonalak izanik momentu gogorrak ere egongo ziren, seguru, ez? Eta itxaropentsuak ere, zeuden pertsonak ere esaten zutenak ez, nik ez nuen espero hau gertatzerik eta jende hurbildu zitzaidan, eta agian esaten zuen batek, semea espetxean eta esaten zuen, agian norbait hurbildu zaite matera diruan ez, eta ez politikoki modu berean pentsatu, baina ama bezala babestu naute, edo beste montu batean, zan ez da politikoki ikuspegi ezberdina izan, edo zuen beste espaziotan, harremanak naturaltasunez egitea, ez da batzutan, alderdi politiko izatea ezberdina, izan ziteken neko arrazoi ez hurbiltzeko, ez? Eta holako goerak bai ziren egia esan, zen herritarrak ziren, bizipen konkretu batzuk, bakegintzan ibilitako jende xenteak zegoen, eta egoera gogorrak ere gogoratzen zituzten, ez? Manifestazio batean, besteak igual kontra manifestazioen presentzia, eta holako gauzak bai minduz edo sufrimendu batekin esaten zuten, baina orokorrean aipatzen zen gehiago egunerokotasunean egon diren bestelako jarrera mingarriak, ez? Baina, baita ere aurrera begira zer nahi dugun. Ze konturatu indarkeria edo zen gatazka gaizki bideatzen denean, badaude indarkeria mota batzuk, ez ikusiarena, edo bizkarra matea, edo bestea posizionatu behar izatea, edo zu zara ez dakit nolakoa, eta ez dira zu ezagutzen, holako jokabide horiek zerrex egiten ditugun, eta ze kalte egiten duten, ezta? Eta aipatu genuen, gai horiek edozin gatazketara bideratu daitezkela edo bizi daitezkela, ez? Eta horiek direla aztertu behar ditugunak. Espero dugu indarkeria politikoa eta terrorismoa ez daila bueltatu, baina gatazkak sortuko dira, behin eta berriz. Goazen ikastera beste modu batera gatazka horiek bideratzen, ez? Eta hortik jontzen pixka bat taldeak egiten zuen lana, eta hausnartzen zuen gaiak. Kontatzen ari zaren arabera lan metodologiaren zati importante bat hitz egitea izan da, ez? Bizikidetzara heldu ahal izateko, baina gero kalan jende askok aipatzen du bizikidetza, baina zer da hori azkenan hemen ja bizikidetzan gaude. Zuek ze irakurketa egiten duzuek? Bizikidetzan gaude normalizazio baterantz goaz, baina gaur egun oraindik badago gai asko hitz egin behar ditugunak, xilpean dauzkagunak, sentimendu asko hor barruan geratu direnak. Nik ez dakit, ni dakit, uste dut hemen argi dauzkagula, beste gatazka sortu ezkero, agian gure jokabideak berdinak lirateke, eta hori da aldatu behar duguna. Gatazkak egongo dira, eta eskerrak, bestela hilerrian egongo ginateke, behar dugu gatazkak egotea, bizitza gatazka badelako. Baina gatazka ondo kudeatzea da importantea. Eta gaur egun, indarkeria politikoa eta terrorismoak egon daudeko jarrera txiki horiek ez daude hausnartuta. Ez ditugu pentsatu, ez dugu aztertu bakoitzan zer egin genuen, ea bidezko jokabidea duk egin nuen, edo jarraitu genuen masak egiten zuena eta nahiz eta gaizki egon, egiten genuen, ez? Azkenan hori da aztertu behar dena ez errepikatzeko, eta zentzu hori da. Eta agian orain arte isilean egon izena eta buruan dabilkidan ura, personarek sufritu zuen, eta ez nintzen inoiz gai izan bere gana joan eta esateko sentitzen dut, edo nik edo beste askok daukate barruan min bat, hau esan zenean eta inoiz etzen diren barkamena eskatu. Hori guztia norbait atea beharko du. Eta hori da holoko espazioek albidetzen dutena, ez? Ikustea hemen sufrimendu egon dela, sufrimendu ezberdinak daudela, eta zenbat eta gehiago aztertu, zenbat eta gehiago hitz egin, gizakiak hori behar duela. Besteari entzun, bere atera, eta horrek lagunduko duela aurrera begira, bestelako gizarte askoz ere osasuntsuago bat sortzen, ez? Eta normalizazioa hortik handi joa. Bakoitzak bizi izan duen gatazka hori, entzun eta gatazka gaizki bidatutako hori. Entzun eta... Eta osatu gentzat. Entzuten ere ikasten delako, ez? Zuek Hondarribia Blagan prozesua burutu duzue, nire galdera litzateke posible ikusten duzu halako prozesu bat eskualde mailan, Irun eta Hendaia ere kontutan harturik? Herritarren parte hartzea izanik noski? Bai, izan lehike aukera bat, gertatzen dena da, taldea sortzea dela hor zailena, ez da deialdi bat egin eta jende ez gainezka sortzen den talde bat. Normalean, jende hori, Hondarribien bezala, jende konkretu baten pentsatu, animatu eta egiten da, baina egin liteke, noski egin litekela bailara mailan. Hor gainera hizkuntza izango litzateke erronka polit bat, zeren 3 hizkuntza izango gintuzke negoziatu beharra. Adibidez, ni neu, ja ez nintzateke gai izango hori dinamizatzen, badinez bagenuke beste persona bat izango 3 hizkuntzak kontrolatuko lukena, zeren horreko espazio batean bai da garrantzitsua hizkuntza aldetik askatasunez hitz egitea.
Adibidez, Hondarribian euskaraz egiten zen, orokorrean, eta bazeuden pertsona batzuk gazteraz hitz egiten zutenak, baina onartu genuen hasieratik bakoitzak nahi zuen hizkuntzan egin zitzakela, ez? Orduan erronka polita izateke bakarrik hizkuntza aldetik ere baldin bat izan ere. Baina, bueno, polita da, aukera hor dago. Bai, 2015ko apirilean gutxi gara hasi zen prozesua, urte eta erdiz, 5 pasei bilkura egin dituzute, eta, bueno, horre bilkura aretoetan, gela hoietan hitz egindakoa, kalera ateratzeko beharraz hitz egin dute partaideek. Nola egiten da hori ordea? Nola herrira zabaldu esperientzia hori guztia? Bueno, beren esperientzia ez dute kaleratu. Han hitz egin genuena bertan geratu zen. Baina berak herritar hauek bai sentitu zuten beharra, espazio hori ahalbidetzen bestei. Aipatzen zuen Aitziberrek, ez? Elkarrizketarako espazio horiek sortzen baita ere beste herritar batzuei, irekiagoa. Eta norberak erabaki zezan hurbildu nahi zuen edo ez. Orduan egin zuten izan zen, Hondarribia Blagan deitu izan zen ekimen txiki bat, elkartu ginean 4 saiotan, eta deialdia izan zen zabaldua. Komunikabide bitartez, eta egin zen udaletxearen babesean ere bai, eta horretara hurbildu ziren hainbat pertsona, bai pelikula batzuk ikustera, antzerki batek ikusi genuen, 2016ko antzerkia baketik bultatzen duen antzerki bat ere ikusi genuen, eta gero aseneko gunean ere hasi ginen ikusten, ea talde honek beste dako sakonketa bat jarretu zezakeen, edo ez, edo horri gintzen, eta ez zen gehiago, ez zen nahin beste beden bizipena bestei konpartitzea, baizik esatea guri honi egin digun gauza batek zuei ere egingo dizuelakoan antolatu dugu ekimen hau. Eta hori izan zen Hondarribia Blagan ekimenaren funtsa. Eta zein balorazio egiten duzu jardunaldi horien inguruan, bai jenderen parte hartze aldetik, edo bueno, gero eman zituen emaitzen aldetik ere bai? Nik kopurua baino gehiago, eta uste dut gu konten geratu ginen parteria izanakien aldetik, bai ditu zitzagun interesantea ekimenean sortutako elkarrizketak. Eta pelikula bakoitza edo antzerki ikusi ondoren, beti on izan da espazio bat hitz egiteko. Etzan pelikula ikusita bagoaz etxera, baizik eta kulturetxean egin genuen, bueno, musika etxean, espazioak albidetzen zuen, pelikula bukatu eta denak borobilan jarri, eta bakoitzak pelikulak edo dokumentalak eragintziona besteekin konpartitzeko. Orduan, horri sortu ziren elkarrizketak eta sortu ziren hausnaketak eta oso balorazio ona ematen genion. Eta horregatik guk bai bakeolatikan eta baita ere herritaren taldetxoatikan balorazio hortik oso baikorrat zen. Bedek lortu nahi zutena lortu izan zelako, ez? Bertan egontzen artean hausnaketarako espazio bat albidetu zelako. Eta bakizu zeintzuk izango diren hurrengo urratsak edo egongo den hurrengo jarraipenik? Momentu honetan, talde txiki honetako asmoa bada, ea talde berri bat sortuko den Hondarribian. Igual, behaldean pentsatu berko nuke, baina printzipioz pentsatuta dago Hondarribian. Eta hurrengo pausok ematen ari dira, sortuko baritz. Baina baita ere, lasaitasun batekin, sortzen baldin bada, primeran. Jende berriak izango duelako aukera berriak egiteko. Ez baldin bada sortzen, bueno, bilbideak eman du, eta orain arte egin ez den zerbaiten espazio bat izan da, eta nahi izan duenak ere eduki du aukera hori egiteko. Eta badakigulako espazioak agien beste gai batzutara, aipatu zen ere alardea, edo bestelako gai batzutara, adibidez beste batzuk erraustegiaren inguruko edo atezatekoena, baloko espazioak ere ematen dute aukera jendeak lasaitasun ez hitz egiteko, eta azkenean gatazkai beste modu batea aurre egiteko. Eta aurrea begira ikusiko da zertan geratzen den guzti hau. Orduan, esaten ari zaren arabera, Maider, jendeak badu hitz egiteko gogoa, eta beharra. Beharra, bai. Izaten da espaziona barruan dugun hori askatzeko eta besteekin partekatzeko. Eta askotan, sorpresak ere emateko besteak bizi duena ez duelako espero eta jabetzeko, ze gauza bizi izan ditugun herrian. Orduan, kontua da, aukera ematea, ez, hitz egiteari. Eta ez dugu galdetu, baina azken hilabeteetan Euskal Herriko Foro Soziala lan dinamika bat egiten ari da, eta askotan aipatzen da delako bizikidetza horretarako jendarte zibilaren parte hartzea. Baina, kasu honetan ere ez da litzateke balio erantsi bat, Hondarribian egin bezala udalaren babesa aukatea. Claro, udaletxeak babesa ematen badin badu, herritar askuntzako ere lasaigarri bada. Eta gainera, guk bintzat Hondarribian alderdi guztiek babestu dute ekimena.
Horrek ere herritarrei beste babes bat ematen die, eta baloratu ez da modu positiboan, ez? Azkenean, familia politiko guztiak baldin badaude tartean, hasteko horrek esan nahi du ados jarri direla. Eta Hondarribian urteak daramatzate lan bat elkarrekin eginez. Eta gero herritarrak jasotzen duenean, udal guztiaren izenean dagoen dokumentu bat, esaten du, bueno, guztiontzako da espazioa, ez dit batek edo besteak deitu, baizik eta denek deitu didate, eta hola ere herritarrek parte hartzen dute. Gero ere egitea da, herritarrek behin parte hartuta eskertzen dutela parte hartu izana, edo deitu izana, edo gonbidatu izana. Baina koste egiten zaigu, eta nik ere herritar gisa, koste egiten zaigu lakotara animatzea, bakarrik ez, banoa horta parte hartzera. Hori da pena bat, zeren gero parte hartzen dezunean esaten duzu jo, eta ze interesantea den guk horregatik hasiera batean, ekimen hauek egiteko animatzen ditugu 4 saiotara, 5 saiotara, gauza itxi bat, zeren herrigintzan gabiltzanak badakigu sartzen zarela movida batean eta noiz aterako zaren ez dakizula. Orduan, bai gonbidatu bertzaile, gure ustez, gonbidatu bertzaile, benga 4 saio dira, 5 saio, eta horretara jende animatzen da. Eta gainera, udaletxeak egindako babesa baldin baduka, askoz ere errazago izan daiteke, ez? Horretara inplikatzea jendea. Zuek momentu honetan, Hondarribian Blagan bizikidetzan proiektu honetan, gatazka politikoa izan duzu zentroa, eta zuk ere aipatu duzu alardea. Azkenean Hondarribiak ez dute du, komila hartzean edo esan baldin daiteke alardeak gatazka edo korapilo gehiago sortu, gatazka politikoak baino. Hor ja, bakiolako teknikaria baino, hitz egin dezakez bidazotan naiztelako. Baina niretzako gatazka, gaizki kudeatuko gatazka baten aurrean gaude. Pena bat da, zeren aukera asko daude hitz eginez, egoera horreri ere buelta bat emateko, eta nik sinistetu nago indarkeria politikoa eta terrorismoak sortutako hildakoen gainean, gai izan baldin bagera, elkarre ulertzen eta pausuak ematen, alardearen inguruan ondo bideatutako eta dinamika egoki batzuk bideratu ezkero, uste dut egoera hori berare bideratu ditekela, sortu dituen sufrimenduagatik bakarrik baldin bada ere. Uste dut gatazkak lanten ditugunok alardea aztertzen duzu eta zenbat egoera eman diran sufrimenduaren inguruan landu daitezkenak eta gatazka baten ondorioen eredu argi eta garbi bada. Eta tristena da sufrimendu asko dagoela egun oraindik ere alardearen aurrean erabakiak ez direlako, edo elkarre entzuten ez diogulako, zeren uste dut ariketa interesantea izatekela bakarrik entzutea, baina hori ez dago nire esku, bakiola gisa, austotar gisa eta nire espazio errigintzatik agian baina bakiola bezala ez da nire esku. Bai, izango dira aurrerantzean motivazio politikoko indarkeriarik ezagutuko ez duten belaunaldiak. Ze esplikatuko dugu berai, zer relato ingo dugu? Relato bakar bat egin daiteke, bat eta bakarra, adar askoko relato bat? Nola esplika diezaiokegu gaur egun aur direnei, nerabe direnean edo heldu direnean, hemen zer gertatu zen eta zergatik eta nola gertatu zen? Nola esplikatuko dugu? Nik animatuko nireke etxeetan bakoitzak bere etxekoei kontatzen. Zeren askotan handik ez dugu elkarri kontatu ze bizitan dugun. Eta argi dakatena da etorkizun batean ez da relato bakarra izango. Baina relatoak kontatzeko ere jakin inberritugu zentzu diren relatoak. Eta gaur egun oraindik pausu txikiak ematen egira gertatu den sufrimendu guztiak ezagutzeko edo erabaki guztien zergatiak azartzeko. Orduan, niretzako momentu da hona da, karri entzuteko, mahai gainean jartzeko izan diren bizipen ezberdinak, gertatu diren gertakizunak objektiboki eta baitaren maila pertsonalean izan dago guzti horiek bainan jarri eta gero horren arabera hasiko gara errelato eta ezberdinak izango dira, eta bakarra egongo, zeren zaila izango da. Baina animatuko dituzke etxeetan dauden 40 gorako pertsona guzti horiei hitz egitera. Zeren askotan ikastetxeetan egiten nahi den lana oso interesantea da, biktimak eta klasera eramatearena, baina iruditzen zaite askotan helduok, eta ni baino helduagoak direnek ere, bere bizipenak ez dituztela partekatu edo kontatu. Eta agian hor dago egin behar dugun lehenengo ariketa. Bakoitzak bere etxean eta ingurukoekin hitz egiten animatu eta poliki bakoitzak bere errelato egin dezala. Eta de hecho, unetik egunera, Gogora institutua egiten ari dena da, alik eta errelato gehienak jasotzea. Zeren ez da bakarrikan hildakoen familiarra jaso behar, horiek noski jaso behar direla, edo torturatuak izan diren gertakizun horiek jaso behar, eta jaso behar dira. Edo momentu enten
bizitzan diren beste gertakizunak baizik eta herritar guztiek daukagu zeo zer esana, indarkeria politikoak eta terrorismoak eragin digulako eguneroko bizitzan. Eta hori jasotzea ezinbestekoa da etorkizun batean ere ze kontatu nahi dugun jakiteko. Galdera bat nuke ez, aipatu duzu Maider biktimarena ez, eta gaur egun, lehen ere esan dugu, ustezko bizikidetza batean gaudela, eta erakundeak bere jarduna eten zuen, baina egia da badaudela oraindik 100 familia sufritzen ari direnak, kartzelarekin, dispertsioarekin, erbestean dauden senideekin. Halako bat, egoera horretan aurkitzen den pertsona bat egonda parte hartzen Hondarribia Blagan prozesuan, zenot igual beretzat oraindik ere zauriak irekita daudelako, ez? Momentu honetan espetxean duen inorret zegoen, baina izandakoa bai. Egon ziren persona batzuk parte hartu zutenak. Esan nahi dut, igual oraindik ere bizikidetza hitz egitea sektore bati zaila egiten zaiola. Ez dakit, zuzara ditua. Hombre, karo, familia urruti dako malin badukazu eta legeak baizaten malin badu, zure familiarrak gertu egon behar duela, ulertzen dut injustizia bat bizi duzula eta horri horrela sentitzen duzula. Horregia da baita ere, boetako batzuk sentitzuko duteagian gizartearen zati handi baten babesa, beste batzuk ez, gertakizun horiek hor daude, eta egia dira mai gainean daudela. Baina, normalizazio hortan, bai horiek eta baita ere hildako familiar badakatenak eta inoiz errekonozitu eta jonak hildako hori ez, eta horiek ere badute ez, errekonozituak ez izanaren mina eta oraindik zauri hori itxi ez dutenak. Orduan, nire ustez mai gainean daude hainbeste sufrimendu eta horiei arreta on bat ematea bai dela garrantzitsua, batez ere aurrera begira nahi baldin badugu normalizazio batera gerturatu ez edo. Eta orduan bukatzeko esan duzu beste talde bat edo behintzat prozesua jarraitzekotan dagoela. Aukera dagoela aurrera begira ere beste taldea sortzea eta hori izango litzatekeela asmoa. Baina sortzen baldin bada primeran eta ez baldin bada sortzen, hori egindako bidearekin ere oso pozik. Eskerrik asko. Botira Maider, eskerrik asko, gurean izategatik, solasean ziklontako 4. elkarrizketu izategatik, eta esker ere edabietako beste kidei, kamaratzean Joseba, Unai, eta Aitziber zuri ere bai. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.